Ibilian ari da oztopoak gainditzen emakumezkoen futbola, beti aurrera begira urratsez urrats, Anoetan edo Samamesen jokatu izana, ez da mugarria, beste pauso garrantzitsu bat baizik. Baloia orain Elisabete Ibarrarentzat, onaindiari eman dio jaurti eta gola! Atletiken gola 16. minutuan, Nerea Onaindiak. Hemen jokatzeak, lesama jokatzeak izan zen guretzako aldaketa oso handia, jende pilo bat ikusten torzen zelako, komunikabidea, telebistan agertu eta gero Samamesen jokatzea izan zen ja gehiagikoa. Entrar en el vestuario de Samames la primera vez, que para mí fue súper emocionante. Amets bada, beti egon zara pentsatzen mutiak lortuko zutela, baina azkenean zuri ailegatu zaizu eta aprobetxatu eta disfrutatu. Zelai irtetzea eta zelai beteta egotea kristona da. Askotan hitz egin du, Samamesen jolastea beti da ore bat eta sentimendu oso politak bizitzen ditugu hor zelaian. Niretzako ezin zan ez ametsa izan, Eta, orain neska gazteak eduki dezakete amets hori eta, amets horregaitik borrokatu. Bidea luzea eta aldapatsua izan da, luzea da oraindik ere. Harrizko jokalekuetatik, ondarrezko eremuetara, lokatzetik soropilera, aldapan gora beti, arantzaz beteriko bidean, oztopoen aurrean sigisagaka, aldapa zelaitu arte. Takoen hotsak harri artean zorrozten hasi ziren aspaldi, negu gorrietan. Gure objektiboa izan daiteke liga irabaztea, Ekipo ona dakagu, eta azkenian lan egiten dugu titulua lortzeko. Guke hasi gara Aresko zelaian jolasten, han ikasi ditugu beste gauzak, eta orain balio diren gauz batzuk bai, Reala guztionen atzean egotea sari bat bezala da, Eta, instalakuntzak, zelaiak, materiala, guztia da izugarria, Eta azken finean beste taldeek ez dute horrelakorik eta gu horretaz disfrutatzea, pauso handi bat da nesken futbolarako. Bidean lekukoa pasadiote elkarri, izan zirelako, izango dira. Nik beti esan dut igual 80ko hamarkada horretan, 80. hamarkada horretan, bai Ainorgak, bai Oiartzuneko jokalari guztiek beharko luketela, horrelako omenaldi bat. Eta agian nire irudian bai ikusi dutela, baina nik uste jokalari horiei ere omenaldi polit bat eman beharko ginieke. Neska gazteek badute nun begiratua. Baloi baten atzetik ibiltzea ez da berria. Ezohiko hasiera batean, aspaldi. Garai berrien aldarrikapena baloia elkarri emanez. 1970ko hamarkadan piztu zen grina, futbola lagun artean. Lasarteko festak ezeon eserrez eta orduan esan gendun, egingo dugu emakumeko futbola, eta hola hasi ginen. Nire leheri esan ginen da, entrenamentua eta hola oso ondo bilik nien. Gukin batian, guk hemen jokatzen eta okaldamenian saskibaloian. Eta orduan batia etorri zeta, nahi dugu jokatu herriko festetan partido bat futbolean. Eta ingo zu entrenadore bezala? Herriko marimutik, 4 edo 5, eta muñekak eta hola ez ginen, baina pelotakin da, baloiakin da, beti jolazte ginen, eta hola ez ginen. Ezan, el morbo, oain 40 urte, ezan, el morbo, neska jolazten futbolea danak, eta hola. Lehenengo partida hipodroman izugarria, dara beteta, kanpoa ikusiz, neskak galtzan botzian eta gorrika, eta eran nio jokatu, txori herrin. Eta esan due, han bukatu zara eta egila da.
Zatean, 6 eta bat galdu genuen, eta ja asmoak bukatu zian, eta handikana horrean ja ez zuen nahi bukatu gehiago. Lehia hartako garaileek ordea aurrera jarraitu zuten. Maiona nesken taldea sondika bilakatu zen gero. Emakumezkoen futbola loratzen hasi zen pixkanaka. Ekipoa zen Maiona, patrozinada baitu duteko zu. Maiona. Maiona bakarrik izan. Udaletzen azpien egon ziren kanpa baten ezala campo de fútbol eta zer, patatal bat. Osa, Holanda. La Cesarren, 7.000 personas. La Cesarren, sondika arboleda. En el año 71. Osea, hori ez dauka mutilek sekula, atletibe. Ba, getxo, aretara, ez dakina, sondikeko guztiz, autobuses, dana. Osea, era muy bueno, más famosas que el Pipa. Mila 1980 urtean Carlos Romerok Añorgako nesken taldea sortu zuen. Gazte haiek behin betiko bultzada eman zioten emakumeen futbolari. Gipuzkoan jaio zen goi mailako nesken futbola. Taldea ez zegoenean gu mutilekin dabiltza gina. Ja, azkenean taldea sortu zanean, neskak hasi ginean, neskekin hasi ginean jokatzen, eta hemen, eta auzoko jendeak bai ohituta zeon da ikuste gintuen, baina bai kanpora juten ginean, jende igualetze hon ohituta ez, neskak ikustea, eta hor bai igual entzutezian gauza raroak, eta bai pixkat ere jendeak kuriositatez edo hasi zan pixkat hurbiltzen ere, ez, aber neska hauek ez egiten duten. Egia esan gehienetan harrituta atzezian, esate zuten jostaz, neska, baina ondo biltzeia folian, ez? Bukaretan beti hurbiltzen zen jendea, ez? Entrenatzaileen gana edo gure gana, baina nun ikasi zute, nola jolaste zute horrela? Neskak gutxi ginen, 6-7 neska, orduan taldia egiteko ere etzeon. Orduan, iten ginen mutilakin sartu, eta egia zen mutilak aserretu itzezian gainera, zen normalian beraiek hainbeste iten gendun. Garaiaietan ere zuatatzen zinean, eta zegoen, eta mutila bezalaxe guk baloia hartzen genuen, gustatzen zitzaigun, eta ikuste genuen moldatze ginala, eta auzoan bertan, euki genunean aukera, guri gustatzen zitzaiguna egiteko, orduan da erresago jarri zitzaizkigun gauzak, ez? Gu etxean, ebitzen ginean, pasilloan, anaia gehienak, pasilloan, pasillo istu batean, eta denak esate, ostaz, etortzen zian etxea, baki guzue bakerotarra zergatik dakazuten alako habilidadia eta regateatzen ondo, olako pasillo txikian, dana futbolian, olako gauzak komentatu dizkigute bai. Etzeon ligarik, etzeon txapelketarik, eta orduan hasieran ondartza. Auzoko neska guztik, hauek, hemengo guzti horiek, junginean partidu hortara. Eta lehenengo partidu hori izan duzen, ikastolan, Amazorreinen. Eta hortik aurrera, zitzian talde gehixoa dateatzen, ez? Oiartzun. Oiartzunen beste talde handi bat jaio zen Iñaki Artola eta Karla Lekunaren eskutik. Garai hartan, lehia estua zen Añorga eta Oiartzunen artean. Beti mutilen tartian. Bai, guara ginen, ni neskakinen nintzen ibiltzen adibidez. Bakarra mutilakin, futbolin mutilak bakarrik ibiltzen zian. Nire gelan bai, eta ni bakarrikan ibiltzen izan. Futbolian mutilak. Bueno, pixka gu eta beste batik kontxi eta... Nino nik ez nakan edadekoik. Ni, Begoña 2 urte zea, Begoña atea zenin, ni geratu nintzen, eta nik atzetikan ez nakan adibidez. Eta beti mutilakin ibiltzen izan. Iten genuen atletismo eta hasi ginen, nahi gabe, biliko aga futbolen pixkanaka eta. Hasi ginen eta ginen igual sortinezke edo guztokoak eta hola, hasi zen. Nera eta entrentzaiek zen eta beti baita, eske jolin, eske nahi dugu ekipo bat egin eta ez dakiz zer, eta beti ez, baina gero ja, pelmada ematen eta hori, ekartzen badizkidazu, ez dakit, 7-8 lagun, egingo dugu zerbait. Eta, bale. Eskinako argazki hori hori da azkuenen eta gotzen naiz aldapa batian zegoen. Batez ere aldapa itezun, eta arbitroak arbitratzezun, arbitro txiki bat aterkiakin, ebile itezunean. Baloia jute zanean, aldapa bera jute zan ez dakit, auzora, eta baloia etorri arte saiote gina, ez madre bat izatez. Gipuzkoako liga edo osatu zen, baina baita ere talde gutxikin. Guk entrenatzen genuen, gabeko 8:00, 10:00 arte, eta dutxa ura hotzakin.
Zeon, beti lehenengo mutila zian. Guk korrika, entrenan bukatzen zaren, jute ginen korrika, lehenengoak bero harrapatzen zutelako. Pixkanaka, junginan tituloa lortuz, orduan karo, hemen ere, ostras, neskakea idea irabazten, fama da, izena da. Uste, dena irauzi zela. Izan duzien 3 urte, bueno, maravilloso egiten, eta hau Ixiar Bakerozen gure kapitana, ez? Eta, 3 urte gauzak, ni bainik añorge baten ez, eta ikusten dut gure argazkian dago, ez da egiten dit, gauza politak egiten, politak eta jokalari oso onakoa ziren, eramar da hori lehenbiziko lana. Zikiro sartu zen, eta Zikirokin jabai egia esan lortu genituen altzean titulo guztik. Gipuzkoako Liga, Gipuzkoako Kopa, Euskaiko Kopa eta Espainia mailan Liga. Añorga eta Oiartzun izan dudi Gipuzkoan, desde luego, pues oen reala dena. Dena erratiko, dena izan dudi. Oiartzunek izugarrizko fama hona zun gara hartan. Orduan Oiartzunea etortzea zen, guretzako zen, izugarria. Eta gu Donostin ibiltzen ginen Hondartzan jokatzen, eta Oiartzungo enterratzaileak zure aita Iñaki Artolak esan zuenean, nik nahi dut Donostin dago portera bat. Eta portera fitxatu zuen, baina porterak ekarri zituen beste 4 lagun. Orduan denak elkarrekin etorri ginen, Oiartzunea. Kriston portera. Oiartzungo portera hau, Ana Ruiz, hil egin zen istripu batian, eta hoi zan, Arkonada bezalako jokalari bat, beti izan da oso. Espainiako selekzioa jolastuzun, Ana, Gipuzkoa mailan Espainiara joan zen lehenengo jokalaria, eta tezain bezala, onena. Ez ginen mutila baino gutxu jo, alderantziz. Lehenengo estatu maila, lehenengo liga Oiartzunek irabazizun, 90-91an. Lehenengo División de Honor esate zitzaiona. Euskal Herriko ekipo bat, area jolastea, Oviedo eta ez dakitzen. Madrien ere euki ditugu, eta beti eskoltatuta juten ginen, ez dakitze, pentsatzen zuten, gu partioa juten ginen da. Orokietan edo ez dakin nuntzen ere, ez Madriden edo, portera txistu gotatzen, baina igual bizkar guztia dana txistuz, bete, eta hango baina zarrak eta etxeko zapatilakin, eta jute zian partia ikustea, eta guatzen zate, aldakeletan, mitatzen genit, eta goi xili-xilik, ez gendu protesta asko egiten, baina. Momentu dutan garen Espainiako ekipo hobena. Egila, hobena, eta orduan, karo, ikusten zen, zuten respeto bat, ez dakit, admirazioa bat bazen. Barcelona joate jokatzea zen, tratatzen zuten, karo, orduan Jose Maria Bakero Barcelona, eta zen trato bat ona. Barcelona jolastu gendu semifinala. Parkinean, zertzen, nokampen parkinean. Jolastu gendu semifinala. Aurreko horrean zegoen, egon ginen partidua ikusten gaina, Realeko partidua, eta gero horrengonean kotxeak aparkatzen zian lekuan antxe jolastu gendu. Hau beti egoten zen. Hala da. Polita ez da, ez? Zu etorri partido hori, eta ikusten dezunean, jende pila bat dagoela, eta oso polita da. Hogeita 5 urte dira, garai honena bizitu genitunak. Aurreneko Espainiako txapelketa, Atotxan, finala, Karbo Deportivo. Partidu hori hortako klasifikatu zen Añorga, eta osatzeko eta Espainiako txapelketara partidu egiteko Oiartzun da Añorgako jendeak ingenun partidu hori. Atotxan, grada bat. Atotxara jun, zu beti txikitan juntzea han erreala ikustea eta hori eta batean hor egon eta jende pila bat eta guretzat izan zen oso polita oso berezi. Oso polita izan zen Añorga izenakin Oiartzungo jokalariak, hoi kontatu zazu. Baina ez zan Añorga, Añorga, ez zan Añorga. Zan ikastola Mazorrain, egin genuen selezio bat edo, bueno... Un suerte hori. Pues, por ejemplo, en el Ministeri no kanpoan eta Romaredan eta Albazieteko kanpoan, Espainoleko kanpoan eta egiten. Hasieran inorketzigun patrozinatzen, lortzen genuen kanpotik, eta behin lortu genuen Xanti Kirolak, Tolosakoa. Eta jarri genituen gure kamisetako sudadera gorri bat zuzean, oso politia zian. Eta nukanen, urrengo gunean, atea zen markan, gure argazkian, Xanti Kirolak, eta guatzen naizte, bentorretolak kriston pitote montatu ziela hemen kuluan, hemen kuluan direktiban da zeudenei, eta ja hortik aurrera, beti neskak ere
Cemento Rezola, bai txandalak eta... Baina, okerrez banago urte hortako ekipazioetan, tela zatiekin Cemento Rezola jarri eta Jose egin zen, azpitik zegoen patrozinadorea tapatuz. Entrenatzen dugun ikastola Mozorrain, izakit izautzen zuen ikastola bat da, han entrenatzen dugun. Eta bigarren urtean, jazean, Rezolan, ikastolatik zela frontoi txiki bat, antxen, frontoi txiki batin. Eta ja horren urtean, gaur egunin dagoen Rezolan, zen belarra, baina guk izan dugun suertia eta nahi zutaren ze difentzia urteatik bertzen. Irabazi beti, Irabazi nahi zen beti, entrenamentutan ere. Mino, bai, desberdin ikusten dagoen. Ez du zer ikusilik. Zerotik hasi geran, belaunaldi bat gerala, zerotik hasi ginen, pixkanaka gauzak deskubritzen, gauza politia, gauza honak, eta gaur eguneko neska, gaur eguneko emakumeak, eginda dagoen gauza batetan sartzen da, orduan. Komodidade gehiago, sentido hortan ere. Gu lehenengo aldian diru jarri berri zondo genuen, tolasteko... Ez genuen ez arropa, ez bota. Añorra bete entzat, jende pila ba, gaina kriston giroa buelta eman genion. Bihuts. Eta hemen lau bira ziren du, eta gero penaltita, ez? Arantxa sartu zuen, azkeneko penaltia. Baina bostak sartu genitxun, Bostak sartu genitxun. Bost penalti, bostak sartu genitxun. Kanpo futbolak, desberdinak, dena, grabillan, entrenatzailean, herida. Juninan etxea dirua behar genula Espainiako txapelketa jokatzeko. Diru jarri behar dugu, Espainiako kanporata jokeko eta. Ala zetzen, egia? Mira pesa, miño, amara baiten zizut zer? Dolatzen. Eta 5.000 bestak. Bai. Eta 5.000 bestak eta... Guainikan bertan eskaumintzek deitzen diate telefonoz eta harremana oso ona eta nire esperientzia oso ona egiten. Nik neskak berriz ere izaten bada posible dira dozen ekipoko lanik berriz pensatuko nuen, porque gustatu zin munduri, polita, nik neskak bozik entrenatzen txut. Eta guain bertan hemen, gainez juvenilak entrenatzen, minor badin eska batzuk, eska txikilak ere hartu txut. Nako, 12, 13, 14 urteko, bada, dozena bat, eta bueno, ibiltzen ez astean bi aldiz eurekin. Bizkai aldean ere aspaldi bota zuten hazia. Nesken futbolaren gune garrantzitsua izan zen Sondika. Leioak hartu zuen ondoren lekukoa. Belaunaldi berriak ate joka. Sondikan 7 urte eman nituen eta nahiko maila honean jokatu ginen urte pilo batean. Estatu mailan talde hoberentarikoa izan ginen eta gero bloke hori dakizuen moduan gero Leioa sortzera pasatu zen. Orduan, edan altzan oso rudimentarioa, aresko kanpoa, zelaia, gero aldatzen ginen bebai, esan ez bestuario bat, aldatzen ginen lekua, eta orain konparatzen duzu eta gauza asko profesionalizatu da, oraindik gu ez gara profesionalak, baina orain gure egoera asko betu da, horrek bebai laguntzen du gero gure entrenamendu egoera hobetzea eta bebai errendimendua. Leioaren azpiegitura bere gain hartu zuen Atletikek, Superligan, goitik hasi ziren zurigorriak. Atletin jokatzea da ilusio bat eta ez dakit. Izango da, desberdina izango da, ekipoa bardine, baina desberdina. En un proyecto de fútbol femenino, pues también la visión que tienes o el posible camino que tienes, en ningún momento está el Athletic porque sabes que no hay posibilidad, ¿no? Y cuando eso surge, pues el primer partido con las chicas aquí en Lezama, el primer partido en Samamés, el ganar un título, el disfrutarlo con la afición, yo creo que ha habido muchísimos momentos pues, muy emocionantes, ¿no? Urte gutxi izan ziren, nahiko nagusi harrapatu ninduelako ja Atletiken sorrera, baina oso berezia izan zen. Oso berezia, lehen kapitaina, Atletiken kamiseta jantzi, hori handia egia esan da. Lau edo bost eskailera horiek igo eta zelaia zapaltzea izugarrizko emozioa izan zen. Ni beti daukat irudia hori ez gaudenean
bestuarioen tunelean irtetxeko eta zuk entzuten dozu ia jendearen oiua eta hor sabelean hori zigartzen dituzun tximeleta horiek dira da pasada bat eta gero ja partioa azten denean ja zuzentratzen zara jokoan. Lezioarena alde batera utzi behar, beste gauza guztiak oso onak izan zirelako, bai niretzako gola sartzeagatik eta bai emakumeen kirola entzako, nik uste momentu garrantzitsua hortik aurrera. Liga, martxan ez, bidean jarri genuen liga horretz. Oraintxe bertan, irten da talde zurigorria zelaira, sekulako txalo zaparra da. Inigo Juanistiren neskentzat hortxe duzue. Eta gero azkenengoan, naz eta ja lesionatuta egon hor bizi izan duena, gero hori izan zeina samamez bete-betea egon zana. Gatzibi. Jokati arriskutsua izan daiteke hau. Ea zer egiten duen Zibik, Eli Ibarrari eman dio Jaurti eta gola! 29. minutuan, gol azpimarragarria ederra aparta sartu dute Inigo Juanistiren neske. Egoten bazara titula lortzeko momentu horretan, azkenean da pizkat igual da polita eta bilatzen duzuna urtean zehar, ez? Oin ekipoak hobeto daude preparatuta, ez? Eta gerota zailagoa da liga irabaztea. Orduan ikuste dut meritu asko daukala, ez? Ongoz edo aurten liga irabaztea. Ja partida amaitu eta guk hor buelta ematen hor karrotzen, igualatoraren karrotzen eta jendea zen mugitzena. Zelaia minutuak pasatuta ez dakit ordu berdi eta zelaia betea jarraitzen zuen. Creo que lo vimos más después, pues en la repercusión que tuvo en los medios, el ver luego el partido por televisión, el ver un poco la prensa escrita, pues un poquito qué era lo que había pasado realmente, pues es cuando ves un poco la dimensión de ese momento, ¿no? Garbine Etxeberriak futbolari garaiko eskarmentua eraman du Realera, txuri-urdinen koordinatzailea da. Realaren sorrera zerotikan izan zen. Hor 3 aukera zeuden berez Realak taldea ateratzeko garai hartan. Edo maila bajuenean hasi, edo plaza bat erosi, edo norbaitekin bat egin, ezta? Eta Realak bere garaian erabakizun beti ikastea. Orduan oso polita izan zen, 2004ko maiatza ekaina inguru hartan, hemendikan Zubietatikan 100 jokalari pasa ziren. Gipuzkoako talde guztietakoak, eta 100 jokalari pasa ziren, denak ikusi genituen, pixka bat, ezagutu egiten genituen, baina aukeraketa egin bartzan. Eta ekipo horren sorrera hori oso polita izan zen, 19 jokalari aukeratu genituen, eta 19 jokalarekin hasi ginen 2004-2005ko demoraldian. Eta orduan jolastu genuen Gipuzkoa mailan. Lehenengo urteak oso zaila dira, hemen neskak zeunden desberdinak, neskak hemen daude mutilak bezala, internatzen, problemari gabe. Ez da bere lana, da bere hobi, pixkat diruarekin, baina ezke da desberdina, eta niretzat es un lujo lanean berarekin, lujo handia, benetan. Jokalariak aldatzen ari dira, ez, eta azken finean hori egiten du talde desberdinek nivel gehiago izatea. Eta, kostatzen zaigu gehiago partidak irabaztea, parekatuagoak daude guztiak, eta aurrera egitea, eta hor goian egotea ez da erraza lehen zen bezala, ez. Nik uste Reala bezala beti nahi izan dugu urtero azitzen jutea, baina hori teoria da. Eta indar asko eta ahalegin asko egin dugu horretan, ez? Eta egiten ari gara, baina batzutan ez da gertatzen. Realaren evoluzioak izan behar du beti azitzen jutea, mejoratzen jutea, kalidadean ere hobetzen jutea, eta horretarako lanean ari gara. Baina hor goran emaitzak lortzeko azpiko lana egin behar da. Eta horri ematen diogu momentu honetan ere garrantzi handia. Lehenik esango nuke daukan konpromezua, ez? Bizipena futbolarekin, Realarekin, eta nola bizitzen duten egunerokoa, ez? Nik uste konpromezua beraiena oso handia dela, mutilen profesional munduko talde baten moduan entrenatzen dute, 4 egun astean, bidaiak, eta maila eta exigentzia altua eskatzen zaie,
Eta alde horretatik duten konpromezua oso handia da, ez? Astelehenetik ostiralera arte entrenamenduan ni beraiek asko eskatzen du. Orduan, partiduan da alrebez. Ni saiatuko dut eskertzen bere lana partiduan. Orduan, ni saiatuko dut partidu bitarteen animatu, oihuka, lagundu, bueno. Aldagelak azken finean, indarra ematen dio taldeari, lesio askori aurre egin behar zaie eta bueno, jende importantea galdu dezakezu denboraldi batean, oso garrantzitsua da. Aldagela ondo egotea eta guztion elkartasuna eta izatea. Kirolean dena ez da gozoa. Lesioen aurrean hortzak estutu behar. Maialen zelaiak buru belarri diardu belauneko lesioa osatzen. Egunerokotasunean, futbola denbora asko eskaintzaio, eta orain, beste alderri batetik begiratu behar da. Beti esaten da momentu txarretatik asko ikasten dela, animo asko jaso ditut, eta lagunak beti hor daude, taldea hor dago, inguratzen duen guztia, eta batez ere familia. Azkenen hemen baliabide asko daude, eta igual beste talde batean gertatuta, igual ez nuke beste baliabide eukiko, eta rekuperazioa zailagoa izango litzateke. Hobeto sentitzen ari nintzela, fisikoki ere oso ondo negoen, baina azkenen horrelako gauza gertatzea, baina horri ere ez da begiratu eta pentsatu egin behar da rekuperazioan eta ahalik eta hobetoen iritsi hurrengo denboraldira edo. Barainaingo lagunak taldeak maila galdu du. Atletik beti liga irabazteko borrokan. Realak egunen batean lehia horretan egoteko nahia du. Este es un equipo, ya comentamos una vez, que nació como Atleti siendo ganador, porque ya los 3 primeros años como Atleti ganó, al cuarto, el quinto volvió a ganar la Liga, tiene muchos títulos para su reciente vida y no es fácil. Yo creo que en ese sentido el Atleti tiene importantes diferencias con respecto a otros clubes, que es la apuesta del club, de la afición, el trabajo que se hace desde abajo y una serie de jugadoras que van llevando la antorcha de mentalidad de equipo exigente, profesional. Nik uste dut lortu dugula hori, 10 urteetan egotea beti lehenengo hiruren artean, ez? Kirolari batek inoiz ez da nekatzen beti irabaztea gaitik, ez? Beti egunero natortzen gara entrenatzen, ilusio handiarekin, eta horretan saiatzen ari gara. Egia da, orain dela asko ez dugula irabazten, baina, Superliga ere bere nivela ere igo da, ez? Eta, hori azkenean da polita, ez? Lortzea gero eta zailagoa izatea liga irabaztea eta zaporea hobeagoa izango da, ezta? Aurten lagunakek bezala, ez dute denboraldi oso ona egin, baina Errealak beti hor egoten dira, nik uste dut ekipo ona dakatela, aurten igual pixkat jugador daude, baina beti Euskadiko ekipoak hor goian egotea beti garrantzitsua da. Bai, sailkapenak esaten duela berai egoran daudela eta gu pixka bat erdikaldean gaudela, emaitzak ez dira nahi izan ditugun bezalakoak, eta gero, pentsatzen dut ere, noizpaitxe iritsiko gerala zerbait handia egitera gu ere, ez? Erreala bezala eta nik uste lanean jarraitu behar degula, gure jokalariekin, eta lanean jarraitza eta lanean uzten gaituzten ere, ez? Gure jokalariekin. Partidu hori politena da, ez? Azken finean da guztiok jolastu nahi dugun partidua eta rivalitate hori beti existitu da, bai mutiletan, bai nesketan, guztion artean, eta lagunak ditugu beste taldean, eta egun horretan ez dago laguntasunik ez ezer, ez? Derbi bat da. Es algo muy claro, yo creo que tanto la Real como el Atleti son clubes que han apostado decididamente por el fútbol femenino, ven que además tiene un respaldo importante, le dan la importancia que el proyecto tiene y creo que pocos clubes como el Atleti y la Real llevan un número de gente día a día tan numeroso como el que estamos llevando y eso es importante de cara a que, que vayamos generando ese espejo que muchas jugadoras necesitan para querer ser futbolistas de mayores. Emakume gutxi dago goi mailan entrenatzen.
ez da entrenatzaileak falta direlako. Arantxa del Puertok 25 urte egin zituen Añorgan jokalari. 2005ean entrenatzaile titulu nazional atera zuen. La verdad es que yo cuando saqué fue un poco comentado porque fui la única mujer entre todos los famosos que habían jugado, pues con los de Barcelona. Estuvo Guardiola y con él muy bien. También estaba Mo, estaba Xavi Ferrer, estaba también Alcorta, había gente muy famosa, entonces claro, la única desconocida era yo. Entonces no soy pionera, antes que yo hay mujeres que tienen el título de entrenador. En el año 83 saqué el carnet de entrenar, sí, fui la primera entrenadora de Euskadi, sí, efectivamente. Mi objetivo siempre fue cuando me preguntaban, Ana, ¿tú qué pretendes con sacar el carnet? Digo, bueno, yo quiero relanzar el fútbol femenino, siempre era mi respuesta, ¿no? Y bueno, eso es lo que pretendía en todo momento. En clase éramos 60 en el año ese, 59 y yo. No tuve ningún problema en lo que es en clase con ninguno de los chicos, incluso, bueno, al principio lógicamente sí se sorprendieron, incluso se sorprendieron los profesores, ¿no? Saqué con Chechu Rojo, estaba Otaolea, estaba Madariaga, esos fueron de mi promoción, sí, sí. Pero al principio cuando fui con un poquito de miedo, ¿no? Entre tanto famoso, todos esos jugadores que todos se conocían, pues, joder, yo aquí a ver cómo me van a coger, no cómo me van a tratar. La verdad es que muy bien, lo pasé muy bien, la verdad es que estuvo muy bien, me trataron como una masa, no tuve ninguna pega con nadie y todo muy bien, perfecto, fue genial. Mi idea era cuando yo lo saqué era entrenar un poco fútbol base. Hay más categorías, antes cuando empezábamos solamente había una categoría, jugaban chavalas de 25 años con chavalas de 12, 13, 14 años, o sea, todas jugábamos en el mismo equipo, no había categorías, ahora pues ya hay infantil, hay cadete, hay juvenil, hay diferentes categorías, entonces ya cada uno juega un poco con la gente de su entorno. Ya los llevan entrenadores preparados, con titulación y eso que ahora no se nota. Los entrenamientos también son más serios, la gente está más preparada, entonces eso se nota, da sus frutos y yo creo que poco a poco el nivel ha ido subiendo. Guain 25 urte, pues nik, por ejemplo, erratxeko, gure txokoan egiten nun, beti oroitzen ez, gure ama hila da, bazkaldo bat nun lehenago, futbol zelaia markatu, vestuario garbitu, pues dena. Orduan zen, entrenadoriekin bertzun, dena. Kanpo futbola kuidatzen zen, neskak bilatu, eta bueno, gaur egunen ikusten duzu, pues, realak bertan, non entrenatzen duen, zubietan, medikuk, dena. Nik, bueno, asko zor diot realari ez. Ilusio amets bat zen, garai batean nik jokatzen nuenean, hau izango zenik ere ez nuen sinisten. Garaia tokatu zen eta nire aukera izan du nuen, sartu nintzen, eta gustora egiten ari naizen guztiakin. Ate asko jo behar genuen laguntzak eskatzeko, bai diru aldetik, bai zelaiak, bai gure eskubidea lortzeko, eta gaur egun nik uste dut gauza asko bide latz baten ondoren lortu direla. Kanpora begira jarrita asko dago ikasteko. Mikel Jauregi entrenatzailea Unai Emerirekin aritu da Valentzian eta Espartaken. Herriko neskak entrenatu zituen aspaldi. Behin, Gotia Cup txapelketa ospetsura eraman zituen. Beti urrunera begira. Beti aurrera. Fuimos a Gotemburgo por primera vez y una de las curiosidades y una de las cosas que más nos llamó la atención es cómo muchas historias, mucha leyenda en torno al fútbol femenino se desmontaron completamente. Se desmontaron primero porque tenían mucho nivel, mucho más nivel del que teníamos nosotros aquí, jugaban bien a fútbol, o sea, tenían buena técnica, era bonito verles jugar a fútbol, no había, digamos, una imagen determinada de jugadora que tenía que jugar a fútbol, había chicas muy guapas, chicas además longilíneas, chicas, ya te digo, de todo tipo, o sea, que al final es más un reflejo que hay en la sociedad. Ni eran más feas, ni eran más gordas, ni eran más porque jugaran a fútbol, ¿sabes? No era una consecuencia el fútbol, sino que previamente ya eran así y jugaban al fútbol. El fútbol simplemente era el deporte que les gustaba hacer. Para que tú pudieras sacar un equipo de fútbol, era obligatorio sacar un equipo femenino. No es lo mismo que aquí. Aquí las chicas eran una excepción, allí no, allí era algo natural, o sea, desde pequeñas las chicas ya jugaban a fútbol como podían jugar los chicos. Yo, desde luego, he aprendido mucho del universo femenino, eso es seguro, vamos, seguro. Además, en el caso concreto nuestro, porque nosotros mezclábamos chicas de 15 años con chicas de 20 y tantos años, o sea, en el mismo equipo.
simplemente por necesidad, porque no teníamos suficiente gente como para hacer diferentes categorías. Yo lo que he visto son bastante más tenaces que los chicos, bastante más tenaces, bastante más sensibles siempre para contarte las cosas. Hay muchísima menos vanidad que con los chicos. Y encima tenemos, digamos, un objetivo que es jugar en primera división o ser profesionales en algún momento de nuestra vida. Entonces tenemos que demostrar que somos mejores que los demás muchísimas veces y nos han educado encima para eso. En las chicas yo no he observado eso, son más naturales a la hora de hacer las cosas. Son capaces de desprenderse de su individualidad buscando un objetivo más común, ¿no? Entonces, ¿por qué? Pues porque no buscan nada más allá que el simple juego, el simple reunirse, ¿sabes? Una especie de acontecimiento social, juntarse para divertirse, eso es lo que buscan. Profesionalak arima eta gorputzez, ez ogibidez. Damutu ez, pena ematen dit, ze azkenean 8 urte oso politak izan dira bai realean baita futbolean ere, baina iritsi zait momentua eta hemendik aurrera beste plan batzuk eta nire etxean daudenei ere eskaini behar diet denbora. Bai nekatuta sentitzen zehala, baina lanetik atera 5etan, zubietara jun 6etako, futbolean berriro, 3 orduko entrenamenduak eta gogorra egiten da, baina psikologikoki eta fisikoki oraindik nik uste pare bat urte aguantatuko nituzkela. Profesionaltasuna beti dago beste jende askoren ahoan, ez? Guk gehienak edo ikasi edo lan egiten dugu. Nik medikua naiz, guardiak egiten ditut, 24 orduko guardiak entrenatu, jolastu, ohituta gaude eta hori da gure bizitza, ez dugu inoiz pentsatu ere bakarrik futbolaz bizitzea, ez? 1.000 gauza egiten ditugu ona etorri baino lehen, ez? Eta gero egunero hemen egoteak eta partidua kanpoan jolasteak denbora asko kentzen digu bizitzari aurrera egiteko ere, baina hau asko gustatzen zaigu eta aurrera egiten dugu aldegun bezala. Nik uste dut oso zaila izango dela mutilekin konparatzea, ez? Nik uste dut oraindik urte asko pasa behar diela profesionaltasuna hori lortzeko, baina nesken futbola gora doa eta izan daiteke, ez? Zergatik ez? Bidea luzea eta aldapatsua izan da, luzea da oraindik ere. Zenbat oztopo, zenbat bizipen, irri eta negar. Aurrera pausoak eman dira, baina oraindik asko dago egiteko. Baliteke datorren denboraldian Superligan beste euskal talde bat izatea. Añorga gorengo mailara igotzeko leian dabil. Baina eragozpen badago. Aurrekontua, Atletik eta Reala beste maila batean bizi dira. Klubarentzako zaila izango da larri dago. Superliga dirua da azken finean. Bai, bigarren mailan ez hainbeste, gertuago jolasten dugulako, baina Superliga hori da. Espainia osotikan bidaiatzea eta denbora galtzea azken finean bidaietan. Ez dakagu suerte hori, mutien munduan bezala dirua dagoela eta sponsor gehiegi etortzen direla, baina saiatzen gera lortzen zerbait hortikan. Behar dugu irten, zenuen zukordea esaten. Nondik gatozen ikusita gauza asko egin dira eta gauza onak egin dira. Baina nik uste ez dugula honekin konformatu behar, gauza asko daudela hobetzeko eta jarraitu behar dugula borroka honetan, ez? Eta mejorak alde guztietatikan. Bai zelai barruan, alde batetik lan entrenamentu aldetik eta lan tekniko aldetik, baina gero kanpoko egituretan ere lan handia dago egiteko. Lan handia, goiko federazio mailetan, pertsona hor goran dauden pertsona horiek lan asko egin dezakete guregatik, eta nik uste oraindik bidea dagola, bide luzea dagola eta ez dugula konformatu behar.